Hasi baino lehen, oinak gipuzkoarrerara kokatuko ditugu. Hau da, ezker oina pixkat aurreratuta. Deia pausua eskuineko oinarekin hasten da, eta honako hau egingo dugu. Pausu, gora, zapaldu. Atzera, zapaldu. Aurrera, bat, bi eta itxi. Berriz egingo dugu. Hasierako posiziora, bat, bi eta hiru. Pausu, gora, zapaldu. Atzera, zapaldu. Aurrera, bat, bi eta itxi. Lurrean egiten ditugun borobiltxo horiek beti kanpoko aldera egingo ditugu. Egin dezagun berriz, deia pausua, baina pixkat azkarrago. Prest, pausu, gora, zapaldu, atzera, zapaldu, aurrera, bat, bi eta itxi. Deia pausua musikarekin honela geldituko litzateke. Bat, bi eta hiru. Pausu, gora, zapaldu, atzera, zapaldu, aurrera, bat, bi, itxi. Beste behin musikarekin, prest, bat, bi eta hiru.